aukerak egin duen ateratzeko ikurrina, eta santzen astu ezineko egun bat batean. Eskerintza hori egin ziguten, eta danok adostuken duen, bai ez momentu egokia zela, zo jaialdi polita zegoen prestatu eta gaina aurretikan, antolatzaileak, orduko agintariak, realiko agintariak oso ondo prestatu zuten, eta guk, bueno, ba... Ukanien arazo batzuk ere, Guardia Zibila poliziarekin, Donostian, detenitu ninduten, atxalde bat osoa, mehatxuka gelditu gabe, eta errantzidaten, hik ez duk gehiago muga pasatzeko dretxorik, eta hori, eta, ba, kusiko dia hori, niau gaitan.